Larunbatean, Amarotz auzoko jaien barruan, Oriako txirrindulari eskolak kadete mailako lasterketa ospatu zuen. Patxi Rodriguezen 15. memorial hau Euskadiko txapelketa ere izan zen. 58 kilometrok osatu zuten lasterketa, eta 2 mendate igaro behar zituzten, Orendain lehenengo eta Altzo ondoren. Helmugaleen igaro zuena, Interesport Irabia taldeko Igor Agirre izan zen. Bigarren, Amorebietako Mikel Agerrebeitia, eta hirugarrena berriz, Oriako limusin taldeko Julen Dorronsoro. Hasieran lehenengo portua baino lehenago joan naiz pixka bat, eta gero portuan igo dugu oso azkar. Gero Mikel Agerrebeitia egin du atakatu, eta gu biak joan gara azkeneko porturaino. Eta hor ja bukaeran ni bakari joan naiz, eta helmugaraino. Eta kontatu guzu ze sentsazio oso gogorra inaltzaizu? Bai, gogorra, euria eta horrela oso gogorra izan da, baina azkenean ongi. Azkeneko portua oso gogorra. Bai, oso pozik da lehenengo ordizira joan da buelta ritmo batean joan gara, da gero Orendainen gora, ni eta Igor Arrieta eskapu gara, eta releboka altxora arte eta berakan azkenengo metretan itxi dozte eta ja metaraino bigarren. Altxo bajatu ostean ja biok joan gara limitera eta ja metara arte oso zaila izan da berari harrapatzea. Ez dakit eguraldia guztiak asko gogortu dau karrera eta gainera azkenean horre bi puertoak nahiko gogorrak izan dira. Orendan iotzen hasi arte eskapada egiten da jendea saiatua, baina atake asko, baina ez du inorra funtzionatzu, eta Orendainen gora hortxe puskatua dena, jendea banaka eta burrupok indie eta hola xe. Orendainen gainen mendiko sari ez egon, eta hortxe 500 metro faltan atakatu eta antxe aldein du, eta gero bi oso ondo konpondu erreleboka eta oso ondo atu eta ez ditu harrapatu eta iatu indi. Ez karrera hasi iran gehien bat pixka behotu arte dena busti eta izekin da oztuta ebil naiz nibintzat, eta gero bestela karrera aldetik karrera nahiko gorra zan Orendain da altzokin, baina bustu egin dako lanakin. Netzat dudik gabe puntu gorna Orendain izan da, ez da nola aguantatu den aurreneko grupon, justu jo naiz, baina aguantatu dintzat, eta esan dezuna guk hau karretera hauek dena buruzik dagizkigu arketa bakoitzen ondo gana eta alde hortatik oso ondo. Bai, guztua, gehi ezin da eskatu, 3 egin deu, eta ez geha eroi gaina egualdi honekin da guztua, gehi ez da eskatzik.